Erdira egin du Pardok. Baloiarekin jarraitzen du, beste aldera eraman nahi du. Hortxe Arkaitz Perez, hor Pozo oso ondo utzi du atzean, Erdirak eta Alainek. Buru zurrundu atzelariak. Iban Malon, Casares. Lekutan dago Casares, azkenean Iban Malonek urrundu du. Zainiren leia, ondo atera du Inigo Martinezek. Baloia atzera, Gazta. Javi Ros, atzera jokatuz. Inigo Martinezek, Toño Ramirezi, atezainari. Eta Alavesen aldetik, Joanan orain hor, azken jokaldi horretan, goian presio egiterakoan Espartza eta Geni azaltzen dira. Bai, biak, Asier Salcedo bizka barurago sartu da. Eta atzera Oscar Martinez. Bai, ezkerragalean. Normalean hor Espartza da bukaerak eta ematen dizkion lehenengo zatian ere berdina gertatzen zen, ez? Bi jokaldi egon dira eta bietan bera azaldu da hor. Golean ikusi dugu ondo iristen den jokaleria dela. Eta induna Asier Salcedo pixka bat atzerago ekarri, Ibon Gutierrezen ingurura eta berari puntar dilanak eman. Baina lehenengo zatian Toño Ramirezek baloia zuenean, goiko presionatzen zuten biak, Oscar eta Geni ziren, orain Espartza azaldu da. Konpoketak, aldagelan ikusi du taldea igual ez dala ondoko moldatu horre baloia presionatzeko garaian eta... Moya. Morcillo, gaizki pasean, berriz ere baloia Gasteiztarrentzat. Espartza, Oscar Martinez, Moya, Salcedoen erdiraketa, Geniren kontrolarea barruan. Azkenean Gaztañaga bota behar izan du kanpora, alboko sakea, korneraren ondoan aterako du Alavesek. Sansek atzean da arazo gehiago dauka, mobilidade gehiago dago Alavesen aldetikan, eta horrek lehenengo zati errezago izango dute atzelariek, ematen du bigarrengo zatia sailago izango dela, eta kontuan hartu Alavesek gaur egin du, orain arte beti egin duela gola itxetik kanpo eta gaur ere kostatu zaio, baina bigarrengo zatiako hasiera honetan lortu du bere helburua. Sansek baloi luzea, arriskutsua zen, Morcillo moztu du buruz. Ondo moztuta, Berriro, ondo berreskuratu du errastik, zelai erdian. Dago faltarik epaiaren ustez. Aukera Alavesentzat, berehala berreskuratu dute etxekoek, txuri-urdinek. Lehen esan dugu Sansek etxean 5 partide irabazi dituela urteko denboraldian, denak bat eta hutseko emaitzarekin, gaur horrelakorik ez du izango. Gaur irabazteko gutxienez 2 gol sartu beharko ditugu Mejo Kodroren taldeak. Ez dago jokoz kanpo, aukera izan dizake Sansek. Beiti area barruan, ondo sartu da arean. Lurrera joan da eta kornerra adierazi du epaileak. Ondo egin du buruz burukoa, atzelariaren bila, ondo erakarri du. Hor arrisku handi hartuz, hanka sartu du Moiak, kanpora bota du baloia. Hasta que bera ikutu duen, beste ikutu duen, baina, bueno, arrisku handi hartu. Joseba Beitia ondo moldatzen da, are inguru horretan leku txikian min asko egiten du, teknika honeko jokalaria delako, eta hor ikusi da, eta Moia ere galera atera eta makalagoa. Makalagoa. Castañeda kartera du kornerra, arriskua, ateko sakea. Baloi honna ipini du Castañedak, Inigo Martinez zentrala sartu da hor. Azkenean kanpora joan da baloia. Eta lurrean min hartuta geratu da Alaveseko jokalaria Ander Alaina. Kapitaina kolpea hor saie txinguru horretan. Jokoa eten da une honetan. Alaveseko kapitaina min hartuta dagoelako area barruan. Javi Rosekin da Morcilloekin topo egin du. Gaur, berotzarek eta luzeak izango dira ondo berotzeko behintzat, Joseba. Halaxe da bai, gaurkoan teknika espezialak jorratu beharko dituzte, ez da giro zelaian. Agoniarra ere ez dago beldik, Joran? Ez. Bai? Ondokoa ez? Ondoan
Kadamurok esan dide. Hor, telebistan, pantailetan azaltzen zirela. Ondokoak ere horre Josozkoi dita da, lur da neko izmen dita horiek hor partida ikusten, horiek hotzak. Zelaian hobeto, galtza motzen da baina hobeto. Bai, alde derra. Japoniarrak gainera gustoro izango dira. Ez baitazu behar Asiako pan jada finalean daudela. Uzbekistanen aurka jokatuko dute, finala. Sanse baloiarekin. Gaztañaga. Arkaitz. Beitiak atzean utzi du baloia. Ondo, pasea ez dago jokoz kanpo Arkaitz Perez, kontrolatzea lortu du. Ea zer egiten duen orain. Erdiraketa itxitxia zenean kanpora. Honetara iritsi ezke baloiak. Ez du merezi erdiraketa hori egitea, Baloi hona zen, ondo jokatu dute. Alabez barrua oso ondo izten ari zen, da egalake pixkate askatasun gehiagokin, eta hor oso gaizki jotzen du baloia. Azkenean kanpora ateratzen da. Berriro hori ematen du Sansek kontrol hartu ote duen, edo hasieran, bigarren zati honen hasiera baino arazo gutxiago daukala ematen du Alabezen jokoa gelditzeko. Eta berriro ere kontrolatzen partidu. Eta Joseba, Tomek zer egin du, berotzen ari ziren jokalariak aldatu, bat aulkira, beste jokalari bat atera du. aulkiratu egin du, eta beste bati esan dio berotzeko, beraz nik uste banakoaren estrategi aldaketak behartuta izan delako, erabakia izan dela. Horre Alainaren arazoa ikusi behar da, igual berak pentsatzen zuen... Indiano eseri egin du behintzat, berotzen ari zen, eta... Horre ongo ziren Indiano, Ojito, Oscar Rico hauek beroketak egiten. Erasoari begira, eta Alainak arazo hori izan duenean igual nahiago du, espada ere bestea, ez? Zina mezkita edo... Hoitxe galdetu dio Tomek, Alainari abertzen modu zagoen, eta Alainak oraindik agontatu dezakela esan dio. Baloi ona Sanserentzat, Pardok, ezkerrera, Alain eman dio, honek beste aldera. Zai iritsi baloia Beitiari, ondo moztu dutako Alabesek orain pase luzea, Casares. Ondo, Indigo Martínez hor, ondo bultzatuz, arrisko handiarekin baita ere, buruz-buruko area barruan, benetan arriskutsua gainera aurreko jokalariare arriskutsua delako, eta jokaldia ondo bukatuz. Iban Malonek aterako du albotik, luze aterako du baloiarean sartuz. Laugarrengo galetik, pistako laugarrengo galetik. Atera du Iban Malonek gora, ez duen indartxo atera azkenan. Nahi baino gutxiago behintzat. Gerturago, eta beto. Eta marrazaina asarre da. Antza denez, 3 jokalarik bakarra egon dezakete beroketak egiten talde bakoitzetik, eta 4 daude, Alabeseko 4 daude. Indiano berriz atera da. Eta azkeneko aldia, esan du marrazainak, horrelako gauzak ezin daitezkela gertatu. Berriro aulkira joan da, Kasu egin diote. Eta Sansek egingo du lehenengoa, Joseba. Halaxe da. Colinas jada prest da zelairatzeko, eta Indiano ere azkar batean ematen du berdeguneratuko dela. Zelaia mitartean falta Sanseren alde. Ez. Lehenagoko. Ez zer? Lehenagokoak bitatu duela. Orbegozo Azpeitiarrak utziko du Zelaia, eta Colinas berdeguneratuko da. Neurketako lehen aldaketa, bigarren zatiko 18. minutuan badoa Orbegozo. Oso gutxi ikusiku gaur jokoan. Uste abiaduraren apustua dela azkenean. Colinas asko zebiziagoa da. Eta jokoak ez daukazter ikusita geldian igual Orbegozoren partidu aproposa